Ilaran zain egon eta gero, egazkinean sartu eta nire aulkian eseri nintzen. Poltsa goiko armairuan sartzen ari nintzen, eta enintzen konturatu ere egin. Neska indiarra nire atzean zegoen, zutik, biletea eskuan. Bere aulkia nirearen ondokoa zen. Uztekabe atsegina hartu nuen, izan ere, koinzidentzia handia zen, irureun eserleku baino gehiago duen egazkin batean, bioi elkarren ondoan egokitzea. Etzuen hitzik esan, irribarre estu bat egin, gauzak goiko armaguiruan utzi, eseri eta gerrikoa lotu zuen. Boarding completed. Egazkineko ateak itxizituzten. Asiran, enintzen neskari ezer esatera usartu. Pentsatu nuen, zazpi ordu nahikoa izango zela elkarren berri jakiteko behin egaldia hasita bere zaterako zen elkarrizketa. Egazkinaren erdiko aulkietan geunden eserita. Tokirik desero zuenean, ez da erraza izaten eta bertatik ateratzea hankak luzatu nahi badituzu edo komunera joan behar izan ezkero. Neska konturatu zen leioaren kontra zeuden bi eserlekuak libre zeudela eta azafatarik galdetu zion ea bertara joan zitekeen. A bai baiet esan zion. Beste Irribarre estu bat izan zen haren agurra. Eta Ustezko neska indiarra lehioaren ondoan jarri zen nire alboko aulkia utzik utzika.